Delirium Tremens taldea daukagu hemen Alabedi irratian, mutrikuko rock taldea, urte luzez geldirik egon dena, eta urte luzez geldirik egon ondoren eszenatokietara itzuli ziren 2022an, disko berri bat atera dute, hor dago izenekoa, eta hementxe ditugu estudioan, Andoni Basterretxea, taldeko kide originaletako bat, eta orain bidera batu zaien, Aritz Arregi, arratsalde on biei. Arratsalde on. Eskerrik asko guri kaso pixka bat egiteagatik, hasiko gara pixkatxo bat Delirium Tremensi buruz hitz egiten, eta orain dauzkazuen kontzertuei buruz ere, jakingo dute gure entzulek, Delirium Tremens Euskal Herriko musika taldea da, 80 eta 90 hamarkadetan rock taldea referentea izan zineten, Andoni, 3 hamarkadetan geldirik egon ondoren, 2022an itzuli zineten eszenatokietara, lehenago ere bagian Inigo Muguruzaren omenaldien eta ibili ondoren, zerk ekarri zaitue berriro eszenatokietara, zerk batu zaituzte? Justu antxe esan desunak, Inigo Muguruzan omenaldi horretxek batu ginen horren kontura, joteko kafeantzokien Bilbon, eta jota gero animagoen ginen bestik ez. Horrek erri zugun bestela, Inigoen kulpia esaten bezala. Berriro gogoa etorrita. Bai. 30 urte, pasa dira ez dakit nola ikusiko duzen aldaketa hori, asko aldatuko ziren gauzak, garai hartan interneta etzen ezaguna, Instagram ere etzegoen, horrelako musika zirkuito handirik ez, ze aldaketa sumatu dituzue? Bueno, lehen kalian somatzena, gero, bauen arte jodeun konzertu batzuk, hori beti ikusten dira gustatu batzuk, baina aldaketia dago izo barrixa, jendien harreria erantzuna, ez dakit, dan aldatu dugu eta gelitzen un poko... Ez da, aparte, guretzat 30 urte ibili gabe inon, ez gehi ibili konzertuetan, ez gehi mugitxu ez, Juantxo ez ni, eta hola, eta orduan ikusten zu pixkat, ez da hitz, lehen ibiltzen ginen, katxonde hori xo, gu eta beste taldiak, ez beste taldiak ere batzen ginen esaten zen, un poko maz destroi, maz desmar, ez da hitz, pixkat zeritxu ikusten da, egon gori dara talde batzuk bere katxonde gu badakenak, baina... Eta orain lekuz kanpo sentitzen zarete edo oraindik ez? Oraindik esan da ematen du noiz bet sortituko zaretela, agian ez daizu inoiz ere etortzen. Ez da, lekute kanpo ikusko ginen adia, agian, junezkio noatxea jotea eta inorrez. Eta atea deskabatu edo lokezea eta ni poto kaso, eta ez da, ze hostietan gabiltzamen, ez? Nire bezuz egitzu, gustora baldin mazoz, beti, baina momentuz ez da hori kasu da. Bueno, oraingoz ematen du kaso egiten dizuetela, atera duzen disko berri honekin, aldaketa guzti horien barruan ere asko aldatuko ziren aretoak edo gaztetxeak, jotzeko lekuak, badaude faltan botatzen dituzuen leku batzuk, edo deskubritu dituzuen leku politu berriak? Hombre, deskubritu nik adibidez, ez daukan sekula jota olako festivaletan tipo esken eta honek, eta urten guduan jo gindun 3. Faltan bota gaztetxeak, ninduk bai, ni beti esan nahi pixka salia gaztetxeak eta tabernak eta... Piskatera horta joteko da, ez? Eta, hain gabiz piskate salatan, feste piskat ondixauatan, hori bai, hazi baino lehen horren gehien gure pinituak pare bat taberna eta kafeantzokien etola eta gustura. Eta ondo berotuta ja bueltan zarete. Bai. Zuek protagonista izan zineten, esan bezala, 80 hamarkada horietan nola gogoratzen dituzue garai horiek? Kriston rekordu politxakin. Zian hori garai batzuk... Beste bizimuru klase bat zen, gauza asko zeuden, lehen izan dezun internetetik hasita eta mila gauzata, eta orduan beste moru bat hiltzen zinen hor buscante la vida, danetako konzertu da motxuta gero forgonetian un cojones dagoen, eta bestia taberna baten gilitzuela, eta juntzea, eta esto, eta guzia, eta moitzeko eria eta dana zen, eta jendien gauzire bai, amorro gixo zaban danetako. Beste sozialki beste moru batea bizi ginen ere, bazuzen beste histori batzuk, dana dakigunak, eta jende asko segixo mobitzen zen kalian, eta... Nostalgiko ikusten duzu zuen burua orain? Uz. Eta horren nola aurkitu duzu orain bueltan Euskal Herriko panorama musikala orokorrean, edo badaude agian beste talde edo musikari kutxunen bat? Betiko galdera, nire ez galdetu hori, Aritze galdetu. Bueno, Aritz, behartuta zurekin pasako gara jadanik, Aritz Arregi orain batu zara Delirium Tremensen itzulera honetan, lehenengo zertzen zuretzako Delirium Tremens lehenago? Ni gaztetatik gane oso musikazali izan du naiz, etxian musika asko entzutia tokatu zitzaigun, eta orduan oso gaztetatik gane, 12 urtekin hasi ginen gu Euskal Herrin zetalde zauden eta bizitzen. Eta Deliriumen aurreneko disko konpartitua, zarrapokin nintzuena, guri iritsi zitzaigun, eta ikeragarri gustatu zitzaigun.
eta talde berezila zan. Bai ahotsetik hasi, gitarran soinua, eta horrek ja asko markatzezun. Alegia, talde bat nortasunakin. Etzan bestiak igual, kakotxen tartien ez, rock radikal horren barruan, danak, distorsio mota berdintxuakin, zijoaztin, eta hauek bazakaten zerbait berezila, Andonine txoruz gitarra horrek, eta bere abotxe berezi horrek, eta gero horren atzian kantu honak. Eta kantuak iritsite izi jaizkigun, eta gero ja ikusi dizkatea zuenian, hori izan zen un diskazo. Eta, talde mitiko bat izan zen gutzako. Osea... Eta orduan, lehen daik ere zalea izan da, nolako izan da orain bat batean zure burua ikustea Delirium Tremensekin batera? Gozada bat. Estudioa etorri zian hor dago disko grabatzeko asmoakin, hasiera batian bi kantukin etorri zian, haik grabatu zituen, eta hirukote bezala itzultzeko asmoakin zauden, oso garbitzaken. Eta gero ja bigarrengo tandako, komentatu ziaten, berreskua botako nien, kantu hiri, buelta bat ematen, edo. Eta nik garbinakan, saiatu behar nula, hirukote gixako zehoi, nortasun hoi mantentzen. Baina, betire, bakoitzak eukitzeu, alako arbat, eta nik gitarra nola jotzeten, esaten, hemen sartuko eta alako zati bat, edo, kantuei buelta bat emateko, igual nik gitarra hartzen nun. Beren ahotsan melodiai edo, buelta bat ematia banakan, orduan nahi gabere, gitarra hartzezu. Eta, basi eitiaz gain, esaten nun, saiatuko naiz igual bigarrengo gitarra bat sartzen edo. Eta Andoni oso tipo zuzena da, eta nik estudioa da aldapa bat geizten da. Egun batian, Juancho eta aldapa geizten, eta nik kanpoan neon, egualdi harraitezun da. Aldapa geitsi zuen bezala bilak, Andonik zuzenian. Aritz, edo bigarren gitarra hori, kentzezu, gukin jotzen astezea. Horaxe izan zen, eta bai, pozik, baina utzi pentsatzen bizkat, utzi zehatzen, hoxe izan nuen. Orain artekoa gustora orduan. Bai. Musikaren industriaz ere galdetu nahi nizuen, aipatu duzuzuke Zarraporekin atera zenuten Split CD hori bere garaian, gero estudioko bi CD ere atera zen dituzten, zuzeneko bat, eta orain 30 urte beranduago, atera duzu hor dago disko hau, garai hauetan asko hitz egiten da, bai gizartean orokorrean, gizartearen merkantilizazioaz, prekaritateaz, eta nabaritu duzu hori orain musikaren industrian? Hombre, erabatea adibidez musika saltzeko orduan formato solido edo formato ikusten baten, lehen saltzen zian pila bat disko, kasetak, gero CD-a gerten zonin ere, ondio CD-a saltzen zian, baina gaur egun uste ez dela saltzen, binilu dator pixka bueltan, baina zeatak ordezu guk oin zematatoru 2000 ustez. Eta saltzen maria danak, igual pozik. Eta garai baten, lehen urtean 20.000 saltzen zen zuen. Internetetik ere entzungo zaituztet, Oida, YouTubeko visualizazioei behira, Instagramen abertzen bat entzundan, osea, Horrek dirurik emate aldu. Nira gitzinen, kez? Zuei iritsi zaizuen behintzatez. Momentuz ez. Baina diska saltziak diru emate altzun gara egiten, Andoni. Ez. Royalty putagatzeko horretzen, baina minimum batzuk ez da, simboliku da. Aipatzen zeruten garaietan ere lagun arteko kontu bat izaten zela, ez, Delirium Tremens, horrela ere bateriak txufuk jotzeari utzi nahi izan zionean, utzi egin nahi izan zenutela etzeukalako jazentzurik. Zeginan txufutan bateriz eta gitarriaken, zeginan lantzen, gero etorri zen bajista bat, etorri zen, fitxa binun, bat esateko. Eta beti bilia txufutan eta gero aldatu binun bajista, eta beti bisok, eta gero beti ukin nuen ere, bigarren urtetik aurre furgonetero bat, murriko erra ere, gure laguna, eta oso tipo berezia, eta zekan talde moruan giro politxa. Pasatzen ginen deputan arrez bakarrik junda jota esena joan nian guai, eta deputak, bakarrik jartetzi eta furgonetako bideia junde etorri eta afaltzen juti eta esatezen dana gauza politxa. Taleko batien, egun baten esan zegoen Juantxok aberrolatu eta taldiala atzeniko behi, eta neuk eta txalzek ere bai, eta ez da izeta, eta egon nahi pizkat, eta hartu bateri bat, erakutziko dio kantak, botako zubetezku bat, zen izketan, para, venga. Datorren aztinen gore beste bazkei bat, eta erabakiko ere bazkenoko kontzertuen honen, eta lista.
ni bete zertan berdina, azze dugu eta ez ikustia bea, eta furgoneta montau, eta ez erdi etxalz, niretzat ez ja deliriun. Eta nik esan behar dut horren arira, Gabona baino lehenago, bere haien manajerra zen Matxitxa, Kuban bizidana, mutrikuntzean, eta orduan erabaki zuen, antolatu zuen afai bat itia. Eta orduan elkartu zian, garai aitako behaien kuadrilla osua, bai xangala teknikari jute zana, manajerra, furgoneterua, eta behaien artean, ikuste zan, demora pasa ez balitzake bezala, behak esan duna, furgoneterua, ez dakiz zer, eta maitasun bat ikuste zan apaiaitan, afari hartan, izan, hostia, eta oso polita zan, alegia benetazko zerbait zala girona zakela behaien artean. Moru batean, lujo puta bat, zentzen gure agurra, joder. Batu ginen berezian, jo gindun, agur, sartu ginen kamerinuan, eta zendazako ondan mundu guztiak, 10 minutu labakien, ez du binorrez. Lauro bakarrik antxe, somos los mejores del mundo, tenga trago bestia eta zentu eta gustora, eske bai. Astapen horietez ere galdetu nien izuen, azkenen 80. hamarkadako musika olatu erraldoi horren parte izan zinete, baina zuk ere aipatu duzu haritz, zuen soinu eta estilo propioa garatu zenutela garai hortan ere, zein ziren orduan zuen influentziak? Nik entzunen zande beti un poco de todo. Influentziak, niri gustau, Queen, ACDC, Ramones, orduan zazui hartan gero aurreo beste pare basar esaten. Baina gero sakau asko influentzia moruan bai, Sex Pistols, Damned, The Lords of the New Church, piskatulako talde britaniko zikintxe honek. Eta gaur egun, zer entzuten du Andoni Bastaretxek? Eose, baina gaur gusten zen, zaten deskubrimentu eta alde bentzio batzuk Peter Gabriel, adibidez. Aldatzeko edo. Bai. Bueno, aipatu dugu, orain, Aritzarregi batu da taldera, txufure badago originaletatik, bere garaian 1980an hirukote izatetik laukote izatera pasa zineten, Inigo Muguruza batu zen zuen taldera. Nola gogoratzen duzu Inigo edo nola bukatzen du irundar batek zuen mutrikuko hirukotean? Hori usate zen zela 80an. O 89 dira. Ikusi grabatu ginen orduan, eta bueno, Juantxoketani beti komentatzen ginen, beti komentatu izan ginen, egunen baten igual aurrera segitzeko, eta igual beste gitarrista bat, zeba ni teknikamente ez nahi jatzen leku batzuta, eta igual beste gitarrista bat, eta hor prosizo, eta beste aukera gixukitzeko kantak eta gauzak, ez? Eta bai, listo. Eta gertu zonen baten entzun ginen kortatun disku hau kolpez-kolpe, eta alako batien esan kantaba sonatzen aekako veteranoak, eta hasi gitarrak eta behatzen hona, hau ez da Fermin, tío. Hau ez da Fermin, zeba ez. Talak bat egin kreditutan eta guzia, eta amen, hostia, Inigo. Eta gero hortik pizkatu ikusi ginen, euroakin jo ginen konzertu bat, bobi, eta ikusi joten Inigo, eta estilu bat guzia, eta pilu hau zuzakon, txifuto bizo izan, hostia, guai. Zimaz, ez, holaxe. Eta talak bat enteratzen geha, kortatu banatzen dela eta guzia. Eta bota ginen olako bat, hostia, Inigo goien gozan, baina, zimaz, holaxe, ez. La ginen eta listo. Eta egun baten gozen Ibarren, Ilbera tabernan, konzertu batetik bueltan ustez, eta lako batian sartzen irungo bazkia. Jeitzu eta Inigo eta Fermin ezagun ustez, baina Javiolo eta honen jende danak. Eta hombre, eta ez da izan, eta trago ekartzen, eta bideatu ginen hola txifutan hau. Eta ginen, galdetu gezi gola. Bai, venga. Inigo, terri momentu bat. Ezke gitarra baginen da. Mutiak, hola zehaz morak azu gain, hau taldia matzu eta gero, hain Nikaragoa niko izi hilabete, rollo bat eta ez da izabaizer eta gero, ondi ez da gatiz, nire zu gurekin jo. Gero zen hola, eman telefono eta ditzuko zu eta aztia, da itzu zigun zetuen, eta esan zigun, bai, baina esan dizu zei hilabete, bai, buken gure arkozpena ikusina, eta bultatzen zanean, urte bukaeran, hasi gurekin zeiatzen joten, eta listo. Eta laix izan zen. Eta horren Inigo sartu zen taldera, 3 aeroplano diskoan Inigo agertzen da, zer ekarri zion Inigo Muguruzak edo zer gehitu zion Delirium Tremensi? Jode, aparte de bere kalidadia, beste kolore bat, hori Delirium esentzia galdu gabe, baina bai, gartzen asko beste gitarrista bazagoela eta bere gauza bazakela, bai. Bueno, aski ezaguna izango da gero Inigo Muguruzak Negu Gorriak taldean ere parte hartu zuela, eta orain, zuen itzuleran, Negu Gorriaken aritutako beste kide bat daukazu ezuekin batera, Mikel Casalis.
Bai, zelako bueltak ematen gauzak. Gustora horrekin. Bai, Kumplitzen dute berriek. bai, asko. Asko, kumplitzen dana eselik konta hemen. Galdetu nahi nizuen ere kanta pare batengatik, alde batetik esan izan da, ez? Deliriumen abestiek kresalu usaina zeukatela, eta oso letra zuzenak direla zuenak ere, lehen pertsonan idatzitakoak asko, eta galdetu nahi nizuen, boga kantaren arira edo zein izan da arrantza munduarekin izan duzuen harreman adibidez. Ni itxasuan ibili nintzen, 16 urtekin hasita 19 urte arte. Antxe, Morrioko itxasuntzik baten, bajuran. Atunetan eta antxobetan, eta 3 urte kresala asalien ondo txupatzen. Bai. Eta hortik musikara? Ez, hortik gan soldauzka. Soldauzka bukatu etorri bultan, eta izketan enoan nire etxeko pertsona batekin, eskerrik asko mendik. Eta zen nion, itxasua jun baino berriz, eski gabiztaldiakin eta maketa bagarra batu deu, eta igual konzertu batzuk erten guri gut, eta egin un tratu eta nik gelitzen izan de amo de casa, eta, bueno, ondortzen zigun historiak eta aurrea. Beste kantu bat ere aipatu nahi nuen, Zin Leike kantua, izan ere, hemen Gasteizen, Euskal Herriko beste hainbat txokotan bezala, okupazio polizial iraunkorreta handia izaten dugu, askotan salatu izan dugu hemen ere alabedin, eta zuen Ezin Leike kantuan ere hortaz aritzen zarete, nola ezin den bizi hainbeste presentzi polizialekin, duela 30 urte pasatxo gainera, ez da hasierako kantetako izandik, 30 urte luze dauzka kanta horrek, harritzen zaitu hainbeste gaurkotasun eukitzeak gaurtik. Eta mauztu mauztu daka. Arritxu? Ez. Ez teki, kanta poli batzuk, niri guzentza kanta batzuk, itxartzainan lapoianak eta 2 kanta batzuk, nire gara izan markauziena. Hombre, beste alde batetik gaztiak entzutzia, esatezu igual. Mantentzia, hombre, jende bat ikusten zako, gure kontzertutan, medixa adinina ez da 25 urtekua, ez? Piskatuk itxu da, normalian. Eta ikustezu jendia, jotezu, hombre, ikusita boakin eta tipikua da, baina ikusten da beste jende bat ere laino joteko orduan eta balai jafeta olare, ping, beste respingo zio bat joten dugu, ez? Ez da hitz, ezke, lehen jo ginen ere, igual, azkeneko 2 urtien ez ginen jo adibidez ez elike. Eta hain berriz berreskuratu dugu, eta hori kantu zarrak, ikusikuak, zeo ze hiru alplanoku eta berrizak. Eta orduan, Zerbaitegatik berreskuratu duzu Ezin Leike? Gustantzako lako kantia bat ritmo ematen dilako kontzertu bai. Bueno, kanta zarrak jotzen ari zarete, baina kanta berriak ere badituzu, aipatu dugu, hor dago izeneko disko berri batekin itzuli zineten 2022 urtean, esaten da ere, Deliriumen soinu originalari eutxi izan diozuela 30 urte eta gero ere hor dago disko honekin, 3 hamarkada pasatu eta artean, nolako izan da zuentzat 3. estudioko lan bat grabatzera etortzea? Egizazun nahi guen pizkau kostauzako, pizkau gorra, ez da izan esan. Hombre, denpori zakan eskerrak, eta hartu ginen lasai, detxu ginen gero aritzei hori eskuba botatzeko eta guza, baina ez da egitxe. Bestalde batetik, normal, gure gertauzakon behin batzeko ginen konzertu bat itzeko azken ginen ez ginen nahin, eta orduan zidan 25 urte edo ensaiatu, azkeneko konzertuetik geletzu ginen leku baten patxitxu futan egu, eta akordatzen nahi zaitu ginen, eta eraman gitarria eta pedalarak montatzen eta guzak, eta gogoratzen nahi, kable egon etzen, eta txufugan bateri xipintzen, eta behidatzen hon, eta zaten, ematen zen, azkeneko ensaioa joan zanaztien esan zelate, jo. Benetan, gozaba de, que familiar, ez? Baina, ez dira, oin dela gota usturte, montagoa pedalarak eta keba, zibela, patxi bere kauzekin, txufu bere klakela mogitzen bateriko guzak eta gozaba eman ziren, que ez, hostia, joan zanaztien, tio, azkenoko ensaioa. Baita esan duzuna, igual diskak dakala emateu garai hartan indako diska bat izan da txekela edo, Andonik jarraitzeu garai hartako gitarrakin, eta garai hartako amplifikadoriakin, eta garai hartako pedalekin. Orduan inevitablia da... Bai. Eta garai hartan bezala joten ez daki beste izu etzen, osea que... Alegia, eta hori da talde baten gauza importantena, ez? Tak, nortasuna daka. Eta orduan zatezu, bum, entzutezunean gitarra bat edo ahotsa zatezu, Delirium da. Eta hori da, la ostra. Ez, eukitzia, bum, jazta. Ez jarri kanta bat eta abertzein da handa, abosa sartu arte zaiz haude. Ja, gitarra entzutezu eta Delirium da. Eta zer moduzko harrera izan du, igual bitan galdetuko nizuek, zer moduzko harrera izan duzu itzulera bezala taldearekin, eta gero disko berria ateratzeak zer moduzko harrera?
Ba, disku bat ateratzeak, ez da, niri jendeak izan nintzen eta peskatorziak ikusi izan letena, harrera ona, jende danak asko kori izaten, ba, handiok ez zuna delirium eta ondo dozela kantak, eta batez ez mundu guztiak hori ez. Ematen da ez dela pasago eta marrurte, tio, berdin sonatzeu. Bai, puta honor. Hor dago ondo atera da. Bai. Bai, eta gozada bat da, bueno, ba, oin igala aretotan jotzen, eta, bueno, ba, sarrerak agortzen nahi dira, eta gozada bat da. Ez? Osea, horrek goltzai jotzeko ematizu alako segurtasun bat. Segurtasuna eta ez du, joder. Bueno, ni igual ohituta zeuden garaia hartan, ba, jende asko naurrian jotzen eta hola. Ni ez naiz hola egon da una puta gozada. Eta jende ikustia dantzan, kantatzen, Zuen itxiera edo agur kontzertuak ere saldu zen dituzten sarrera guztiak, eta orain bueltan ere, Iruñean zentralaretoan, Jimmy Jazzen ere entzulek beranduago entzungo dute hau, baina gaur hemendik zoazte zuzenean Jimmy Jazzen jotzera ere dena salduta, pozgarri izango da, ez, harrera hori. Bai, bain arte lauen jaunat, laurak, Azpeitzi, Bilbo, Jimmy Jazz eta zentralean danak, ez, bai, danak. bai, agortu dira, bai. Bai. Luzerako zatuzte? Gogoa dago mitxartian eta jendiak aguantatzen dugu mitxartian. Bueno, eta espera egu aguantatzen berdin dako, gogoa limarak hau, bai. Bueno, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahiko zenuketen, entzulek jakin beharko luketena, edo Euskal Herriarentzako mezuren bat? Euskal Herriarentzako mezuren bat, azteko espabilatzen mundu bestia. Ez da mezu txarra, aguantatu gaituzu gu ere, ez dizuegu gehiago molestatuko, eskerrik asko, benetan aritzetan doni guretzako tartea hartzeagatik eta animo gaurko kontzertuan. Eskerrik asko zuei. Animo alabedi, kauen la leche. Venga. Ondo segi. Agur. Berdin. Gerarte.